Beraz arreta horrelako egunak badaude tarteka jarrai dezagun bada denari kolpeka gaztetxeko ita gehiago merezi du eta gaztetxeko ita gehiago merezi du eta. Kanaria zen bezela, ordu bete bat berandu gatoz, Kanaria zen bezela. Txokotera, etorri era, arraituz usadioa, eta gaur honei, eltzen egon behar, ertekan bioa, honen itxurai beidatuta da, kotxean kajakan bioa, baino bertxotan egitekore badu honek balioa. Harri ibili gera ezinik gelditu. Kale honek gue berso entzunak baditu, naiz eta egun argi zen naizen argi.